Kaixo, Alejandro Ruizkoaz dut izena, eta 18 urte ditut, eta gaur esan ditudan osasun mentalari buruzko arazoak partekatuko ditut zuekin. Bueno, nik 15-16 urte nituela, ba, nire orientazio sexualaz jabetzen hasi nintzen, eta bueno, ez nintzela inorekin identifikatzen, konturatu nintzen, ba, albo batera eta bestera begiratu, eta nire lagunak heterosexualak zirenez, ez nuen inolako laguntzarik aurkitzen, eta nizi zen nire burmuinak zarata sortzen, eta halako galderak, ba, zergatik niri bidezkoa da, nire errua da, noren errua da, nola kudeatzen dut arazo hau, tabar. Azken finean, honek kriston antxietate eta estresa eragin zidan, eta bueno, bilatu nuen konponbidea, ba, interneten zegoen, ba, esaterako hainbat itxaldien bidez edo bideo informatiboen bidez, bestalde, sare sozialetan hainbat erreferente daude non espazioak uzten dituzte, ba, gai hauek hitz egiteko, eta ordua eta bueno, bestaldetik familia eta lagunak funtsezkoak dira prozesu honetan. Horregatik animatzen zaituztet, ba, zure lagunei eta familiei kontatzera, eta gauzak ez direla guk pentsatzen dugun moduan, eta denok daukagula gaizke egoteko eskubidea. Gelditu indar berritzeko, onartu, eraldatu eta baloratu zure osasun mentala.